ohetxoa. Hona hemen nire ohetxoa. Nire ohetxoa loti hutsa da. Egunez ez baitu lo besterik egiten. Atseden hartu behar izaten du, gauez ni zaindu ahal izateko. Izan ere, gaua iristen denean, ez du lo txikirik ere egiten. Beti ari baita ni zaintzen. Horregatik, lasai ederrean lotan uzten dut egun osoan. Baina bazkalondoan, barruan sartzen naiz lokuluska egitera. Egun batzuetan, lokuluska egin ondoren, esnatu egiten dut nire ohetxoa. Panpinekin jolasten naiz haren gainean eta berak panpinak eskutatzen dizkit zenbaitetan. Beste batzuetan ordea, ni eskutatzen naiz, eta oheari galdetzen diot, ez asmatu non nagoen, eta hark ez nau inoiz aurkitzen. Nik gustura kontatzen dizkiot sekretuak ohetxoari, hark beti gordetzen baititu ongi. Behin batean, ohe gainean saltoka ibili nintzen nire lagun minarekin. Zalapartaka ari ginenez, bizilagunak igo ziren, eta nire ama haserretu egin zen. Beraz, orain ez dut egiten horrelakorik. Baina guztietan ederrena, gaua izaten da. Amak edo aitak ipuinak irakurtzen dizkigute. Nire ohetxoari izugarri gustatzen zaizkio ipuinak. Dibertigarriak direnean, barre algara kale ertzen da. Tristeak direnean berriz, negar malkotan hasten da. Loak hartzen nauenean, nire oheak estaltzen nau beti. Gauetan argia itzal dezadan nahi esaten du. Esaten du, argia itzalita, nire ametsak ikus ditzakeela zineman balego bezala, eta izugarri dibertitzen dela horrela. Gainera, oso jatorra da bera. Egunez gertatzen zaizkidan gauza txarrak irentsi egiten ditu gauez. Horri esker, ez dut oroitzapen txarrik izaten. Nik amets politak izaten ditut sarri. Inoiz amesgaiztoren bat izanez gero ordea, ohetxoak babesten nau, eta garaile izaten da beti. Gauerdian, nire ametsen itsasontzi bihurtzen da. Izugarri gustatzen zaigu oihanean batera eta bestera ibiltzea, naiz eta batzuetan euria egin. Nire ohetxoarekin oso urruneko lekuetara iritsi izan naiz, eta baita oraindik urrunagokoetara ere. Batzuetan horrela esnatzen naiz, beste batzuetan horrela. Behin, aiton amonen etxean egin nuen lo, eta etxera itzuli nintzenean, negarrez aurkitu nuen ohetxoa, nire falta sumatu zuen. Etxean nagoenean, beti egiten dut lo nire ohean. Aitona amonen etxean lo egiten dudanean berriz, gure liburu kuttunak uzten dizkiot aldamenean. Horrela, irakurtzen ematen du gaua, eta ez du hainbeste sumatzen nire falta. Inoiz gaixorik banago, nire ohetxoak zaintzen nau luzaro. Eta gero, sendatutakoan, primeran ibiltzen gara. Behin edo behin gau giro ederra dagoenean, besterik gabe, izarrak kontatzen ditugu elkarrekin.